nik uste dut, orain arte filmaren ondoren egindan erakusketa osoena da. Eta nik uste dut jendeak, eramango dela sorpresa alde batikan ikustetik, ze gauza bada pantailan ikusten dena, eta besteat, sozialean ikusten dienen erropak nola inzien. Eta gero, bigarren partean, ikusiko da ere marrazki asko zer ikusia zutenak. Osea, hoi nola pentsatzen da olako idea bat, arropa bat, eta orduan daude bozetoak. Ni planteatzen nion, History Joe planteatu nion Telmori, eta orduan, gaia horrelaxe hasi izan, dantzaren gaia, eta nahi gendun atemporalidade bat izatea, astea noiz batxe, eta noiz batxe bukatzea, gaur egun ia bukatzea, eta harri bat sortu behar gendun. Kontua da, eta inunez kokatzeko, erropak beharko txugu. Darri bat, herri hori nola jazten da, zer jaten du, zer egiten du, nola apaintzen dira bere mitoak eta gauzak. Eta orduan, ni nire atrebentzian, ignorantzia, ausarta batean, nik egingo jot.